Nafarroak 157 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, horietatik 47 Iruña herrian erregistratu dira. Osasun departamentuaren arabera, txertori gabe, koronavirusaren 5. olatuak erietxeratuak bikoiztuko lituzke eta 9 aldiz igoko lirateke hildakoak. Osasun departamentoak koronavirusa gainditu duten 75 urtetik beherakoen txertaketa aurreratu du. 117.221 euro bideratuko dira ezti produktuen ekoizpena eta salmenta hobetzeko. PEA 30 ingurabidea osorik eraldatuko da Uharten eta horri esker egunean 23.000 ibilgailu baino gehiago ibiltzen diren bide zatian bide segurtasuna hobetuko da. Gobernuak ikastetxetan genero baldintzari gabeko berdintasuna garatzeko hezkidetzaren foru dekretua onetsi du. Doakotasuna eta hezkuntza eskaintzaren berrikituraketa inglesaren aldeko apustu eginez horra ikasturte hasierako berritasunak Iruñeko udaleko haurreskoletan. Iruñeko udalak harrera egin dien Nerea Diazi eta Andrea de Jesusi desgaitasun intelektuala dutenen gimnastika erritmiko Espainiako txapelketan urrea eta zilarra urren ez urren eskuratu dutenei. Iruñeko udala aurrera doa Alde Zaharreko hiri argiteria LED teknologiara aldatzen, aurrezpen ekonomikoa eta energetikoa eta isurpenen murrizketa bultzatuz. Aste honetako kultur programa ostegunean Korellan hasiko da Traveling Brothersen en las 1001 noches bluesarekin. Ostiralean JAC artista arituko da Dona Marian eta Los Flamingos Zangozan, eta larunbatean Gandeia hirukoteak horri litzason kontzertua eskainiko dute. Nafarroko gobernuk eskinitako behin-behineko datuen arabera 157 positibo berri atzeman dira Nafarroan. Aintzineko egunean baino 5 gehiago dira, baina duela astebete hautemandako baino ja 100 gutxigo, eta duela 14 egun baino 134 gutxigo. Tuteran zenbatu dira kasu gehien 12 zehazki, Iruñako Arrotxapea auzoan 9 kutsatze izan dira, eta Burlatan eta Uharten 6 kasu. Intzidentzia handiko 81 udalerrietan, Iruñan eta Tuteran besteak beste asteburuan indarrean egongo da gaueko etxeratzea agindua. Nafarroko Justizia Auzitegiak emandako bermearen ondotik. Vemos también, ¿no?, como después de una subida muy abrupta en 3 semanas hasta el pico más alto, pues... Txertaketa giltza izaten ari da 5. olatu honetan, Nafarroko Ospital Publikoko Institutuak azken txosten epidemiologikoaren arabera, oraindik ere indarrean dagoen 5. olatu honetan, txertaketak erietxeratuen 80% saihestu ditu. Zainketa intensiboko unitatetako erietxeratuen 70%, hildakoen 89%, eta koronavirusaren kasu asintomatikoen 46%. Casi un 84% de la población mayor de 12 años, de la población vacunable, está inmunizada con una dosis. Nafarroak bere garaian koronavirusaren kasu positiboak izan ziren 75 urtetik beherako pertsonen txertaketa aurreratzea erabaki du. Orain arte 6 hilabete itxaron behar zuten immunizatuak izateko, eta orain diagnostiko froga bidez baieztatutako kutsatze datatik 2 hilabete igaro ondoren txertoa jaso dezakete. Y espacios de riesgo, espacios sensibles. Nafarroko gobernuak landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuaren bitartez eta nekazaritza bermatzeko Europako funtsaren laguntzarekin 117.221 euro bideratuko ditu ezti produktuen ekoizpena eta salmenta hobetzeko. Erakunde bakoitzak 50% finantzatuko du, 56.610 euro bakoitzak.
PA30 ingurabidea osorik eraldatuko da Uharten eta horri eskerren bide segurtasuna hobetuko da. Egunean 23.000 ibilgailu baino gehiago ibiltzen diren zatian. Lurralde koheksiorako departamentuak herri lanen eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez lizitaziora atera ditu 1.848.969 euroren truke. Semaforo bidezko pasabideak eraikitzea oinezkoentzako eta bizikletentzako ibilbide berri egitea eta Ollokiko biribilguneak birmoldatzea aurreikusten duten lanak. Navarra ha aprobado hoy, previo informe del Consejo Escolar de Navarra y de acuerdo con el Consejo de Navarra, Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran Nafarroko Eskola Kontseiluaren aurretiko txostenarekin eta Nafarroko Kontseiluaren onespenarekin hezkidetzaren foru dekretua onartu du. Dekretuaren helburua da funts publikoen bidez finantzatutako foru komunitateko unibertsitatez kanpoko hezkuntza sistemako ikastetxetan hezkidetza eraldatzeko prozesuak ezarri, orokortu, sendotu eta mantentzea. Era berean, bermatzen zaio ikastetxetan bere zerbitzuak ematen duen irakasle eta personal orori hezkidetzaren eskumen profesionala izatea hezkidetza planaren bitartez. Dekretu berriaren helburuen artean dago halaber ikaslei berdintasunez bizitzeko eskumena bermatzea. Ideia antolatzaile hauek sostengatzen dute hezkidetzaren eredua eta zeharkako erreferente eta giltza modura proposatzen dira hezkuntza alorreko erabaki eta jarduera guztietan, hezkuntza departamentua eta ikastetxe guztiak barne hartuz. Hezkidetza konsideratuz ezinbesteko elementu modura heziketa kalitate inklusibo bat lortzeko. Hezkuntza departamentuak hezkidetzaren eredua ikasleen garapen integralerako bermetzat hartzen du, haie genero arrakalari gabeko berdintasunean bizi daitezen trebatuz. Hezkuntzak bideratuko ditu prozedurak eskola ezberdinetatik prozesu honetan kolaboratzen duten familiekin batera hausnarketa egiteko. Foru dekretua arautzeko hezkidetza eredutik jarri diren helburuak lortze aldera. Hezkidetzaren foru dekretua funtsa publikoekin finantzatuko diren Nafarroko unibertsitateak ez diren hezkuntza sistemako ikastetxe guztietan aplikatuko da. Gobernuak hezkidetza plana gardentasunaren atarian jendarteratuko du, halaber, Nafarroko Eskola Kontseilura eta Nafarroko Berdintasun Kontseilura igorriko du. Ezagutzera emateko eta ekarpena jasotzeko bide emanez. Hezkidetza planaren arabera gizon eta emakume arteko berdintasuna eta emakumeen aurkako indarkeriaren prebentzio hezkuntza sistema barruan lortzeko funtsezkoa da proposamen guztiak garatzea giltzak diren antolamentu idei ezberdinetatik, kontzientzia kritikoa genero arrakalari dagokionez, norbere autonomi bizitzaren iraunkortasunari begira bere dimensio guztietan, ahalduntzea, lidergo eta ahalmen erabakiak hartzeko, aniztasunarekiko positiboa, osasuntsua ala nola adeitsua den afektu eta sexu heziketa, ahozko, idatzizko eta ikusmen mailako hizkuntzaren erabilera ez sexista edo ez androzentrikoa, eta emakume eta neskato guztien aurkako indarkeri ororen prebentzioa eta kultura hezitzailea besteren artean. Oinarrizkoa da irakasleek hezkidetzaren eskumen profesionala izatea ikasleek berdintasunean bizitzen ikasteko trebetasuna barneratu ahal izateko. De identidad coeducadora incorporarlo en la programación general anual. Iruñeko udalak 10 haur eskolek hasiera eman diote jada 2021-2022ko ikasturteari. Ikasturte berria nagusiki 3 faktorek markatzen dute: eskolatze tarifen debaldekotasuna, hezkuntza eskaintzaren berregituraketa, ingelesezko jarduera gehiagorekin, bai gaztelaniazko ereduan bai euskarazkoan, eta koronavirusaren prebentziorako protokoloei eustea. Ikasturte honetan halaber eskinitako 873 plazak bete dira aurreko urteko eskaera bikoitza jaso ondotik. Enrique Maia Iruñeko alkateak, Fernando Sesma hezkuntza herritarren partaidetza eta gazteriako zinegozio ordezkariak, Juan Ramon Rabade Iruñeko udaleko aurreskolen erakunde autonomoko zuzendari kudeatzaileak eta Ana Sesma erakunde autonomoko zuzendari teknikoak Mendillorri aurreskola bisitatu dute.
Ikasturtearen irekiera ekitaldi labur baten parte hartu dute eta ikasgela batzuk bizitatu dituzte kristalezko kanpoko paretetatik, COVID araudia betetzeko. Iaz bezala ikasturtearen hasierarako bizikidetza talde egonkorrak burbuila taldeak izenekoak antolatzeaz gain, guneen eta materialen garbitasun neurriak zorroz betetzen jarraituko dira. Eta zehazkiago, gune guztietan, aireztatzea bultzatuko da, airea berritzailea dela bermatzeko. Haurreskolek kontingentzia planak eguneratu dituzte udal zentro bakoitzan, aurreko ikasturteko esperientzia kontuan hartuta. Nafarroko Gobernuko Hezkuntza eta Osasun departamentuekin bat. Iruñeko udalak harrera egin die Nerea Diaz Tresi zeinak desgaitasun intelektuala duten personendako gimnastika erritmiko Espainiako txapelketan urrea lortu baitu, eta Andrea de Jesus Zureti zilarra lortu duena. Ekitaldian Ana Elizalde Iruñeko lehen alkateordeak eta udalbatzako kidek parte hartu dute. Lehen alkateordeak hiriko armarria bordatu daramaten Sanferminetako zapi tradizionala jarri dizkie eta 2 motxila eman dizkie beste beste. Bere parte hartzean nabarmendu duenez istorio ederra da, adiskidetasuna, lana, ahalegina, irmotasuna hobetzeko grina eta azkenik arrakasta uztartzen baititu. Nerea Diaz eta Andrea de Jesus Larrañak Otras Miradas Gimnastika Klubeko kideak dira, Sandra Pérez entrenatzailea duena. Txapelketan Andrea de Jesusek anfas desgaitasun intelektuala edo garapen nahasmendu duten personen aldeko Nafarroko elkartearen ordezkari gisa parte hartu zuen. Nerea Diazek garaipena lortu zuen gimnastika erritmiko egokitutako kategoria absolutuan aparatuekin. Eta Andrea de Jesusek 2. postua lortu zuen gimnastika erritmiko egokitutako eskulibreko kategorian. Txapelketa ekainan egin zen, Eltsen publikorik gabe, osasun egoera dela eta. Nerea Diaz desgaitasun intelektuala duten personendako gimnastika erritmiko nazioko txapelketan parte hartzen zuen lehenengo nafarra izan zen iaz eta 4. postua lortu zuen. Iruñeko udalak Alde Zaharreko hiri argiteria LED teknologiara aldatzen jarraituko du azken urteotako ildo estrategikoarekin bat. Zeinaren bidez, hiriko hainbat kale eta etorbidetako luminarien ordez LED lanparak paratzea bultzatzen ari baita. Horrek dakarren diru eta energia aurreztapenarekin eta atmosferara CO2-den isurpenen murrizketarekin. Aurreikusita dago hurrengo lizitazioan osatzea Alde Zaharrean berritzeko lanak. Hirian 33.000 argi puntu daude eta lan hauen ondotik hoietako 16% LED teknologiakoak izanen dira. Lanpara berri hoiek ekarriko duten urteko energia aurrezpena 640.500 kilobatioko zenbatetsi da, hau da guztizkoren 4,2 eta 100.000 euro inguru. Horri onura ekologikoa gehitu behar zaio atmosferara CO2-eren 115 tona gutxiago isurtzea ekar dezakelako. Berrikuntza horiek Go Green Iruña estrategiaren baitan jasota daude, izan ere hirian klima aldaketaren aurka egiten ari diren jarduera guztiak eta datozen urteetakoak biltzen baitu. Tokiko gobernu batzarrak onetsi du ekimen honen jarraipena Alde Zaharreko 19 kaletako 329 luminaria aldatzea adjudikatuz. 163.614 euroko inbertsioarekin. Lizitazio prezioak 200.000 euro jotzen zuen Electralux SA enpresak eginen ditu lanak eta Nafarroko gobernuak 100% finantzatuko ditu. Proiektu honen bidez 56 kilobatioko instalatutako potentziatik 18 kilobatioko beste batera igaroko da. Urtero 207.000 kilobatio orduko gutxiago konsumituko dira eta 33.000 euro inguru aurreztu udal inbertsioa 5 urteren buruan berreskuratuz. Alde Zaharraz gain hiriko beste eremu batzuetan ere eginen dira berrikuntzak, ala nola Agustinos poligonoan, Sanduzelaiko, Nafarroko, Zaragozako eta Gipuzkoako etorbideetan.
Buztintxurin eta Atarrabian eta Txantrea, San Cristobal eta Magdalenako beste kale batzutan adibidez. Bideetako lanparak aldatu ziren, ez ordea, oinezkoendako argiztapen puntu baxuetan, puntu egokienetan esku hartzeko eremu eta ibilbideetan azterketa egin ondotik. Kasu horietan aldaketak Etra Norte Zize Abebek adjudikatutako kontratuan eskainiko zeuden, zeinak 2019ko otsailaren batean indarra hartu baitzuen. Ondoren esku hartzeak Yamaguchi eta Munduko parketan eginen dira. Lehenengoan bere 98 argi puntuak berritu ziren 68.187 euroko inbertsioarekin. Urtean 10.265 euro aurreztu daitekela kalkulatu da, 5,9 urteko amortizazio tartearekin. Munduko parkean inbertsioak 61.306 euro jo zuen eta 7.600 euro urteko aurrezpena aurrikusten zen energia fakturan. Kultur 2021 programa musikal eta eszenikoak Nafarroko geografian barna jarraitzen du eta asteburu honetan Korella, Dona Maria Zangoza, Orgiko Aristia Lizason eta Traveling Brothers, Jack Los Flamingos eta Trio Gardeia taldek kontzertuak eskainiko dituzte. Bitartean, azken eguzkiloria Gua Miabu erakusketak Bertiz Jaurerrian jarraitzen du abuztuaren 31 arte. Pintura digitalaren erakusketa hau kultur programaren parte da, arte plastikoaren inguruan. Korellan izango da asteontako kultur saioaren lehen geldialdia ostegunean abuztuak 19 gaueko 10etan Maria Teresa parkean. Traveling Brothers taldeak 1100 Nights Blues diskoa aurkeztu baitu. 1001 naiz 2018ko abenduaren 30ean zuzenean grabatutako disko bada. Toma bakar batean, tramparik eta kartoirik gabe, recordings gabe ahalik eta agertokirik onenean. Bilboko Arriagantzokian. Sol out antologiko batekin eta talde hori inorrez den bezala mugitzen den tokian. Taldearen esanetan apustu ausarta da, baina segurtasunean oinarrituta, ibilbide pikain baten esperientziak ematen duena. 15 urteko historia, 8 disko grabatu, 1000 kontzertu bizkarrean, nazioko Europako eta Ameriketako estatu batuetako birak. Lankidetza lehen mailako artistekin, nazioarteko jaialdi honenetan parte hartzea. Ikusleen eta kritikoen sariak eta aintzatespenak eta bizipen ugari denbora horretan guztian diote. Urrengo egunean, abuztuak 20 Dona Mariara iritsiko da programa musikala eta eszenikoa bertan JAC artistak rap disko berria aurkeztuko du 8etan Dona Mariako dorrean. 8:30. Nafarroan herriberako Los Flamingos taldeak Nafarrak ere bere lehen diska luzea Salto al Vacío joko du ostiralean Zangozan, Valle Santoro, Jauregiko Lorategian kulturetxean 8:30. Udaberrian argitaratutako Salto al Vacío izeneko bere lehen diska luzeak Nafarroko herriberako musikarien nahasketa eklektikoa biltzen du. Banda elkartzen da pop rock indie proiektu bat eratzeko eta ez dute inor aho bete hortzuzten. 2015ean banda oso soinu bereizgarriarekin sartu zen eszenan eta horren ondorioz tokiko jaialdietan lehen hilabeteetatik hasi ziren agertzen. Zangozan emango duten kontzertua baino lehen, 11 aterritan eta 4 herritan herriak Xaberreko gaztelura bisita gidatua eskainiko du. Asteburu musikala larun batean abuztuak 21 amaituko da Gandeia hirukoteak Orgiko Basoan Lizason defendatuko duen biolin, txistun dabolin eta piano musika proiektuarekin. Taldeak musika proiektu berexia eta berri gisa aurkeztu da eta berexitasun nagusia instrumentu prestakuntza bera da. Biolinak, txistu danbolinak eta pianoak osatutako hirukoa da eta ziurrenik mota horretako musika formazio bakarra izanen da. Euskal eta Nafar soinuez interes agertu dute, ala nola Aita Donostia, Lizarrako Hilario Lazaran Lizarrakoa, Eduardo Gorazarri eta Jose Olaizola. Bitxia eta askotarikoa da, halaber interprete bakoitzaren musika ibilbidea. Jorrik Troman, paristarra musika sinfonikoaren munduan murgilduta bizi da, eta gaur egun Nafarroko Orkestra Sinfonikoaren lehen kontzertinoa da.
Amaia Kordoba erratzuarra piano eta musikagilako goi mailako tituladun eta bigarren hezkuntzako irakaslea da. Azkenik Jon Irazoki beratarra Donostiako udaleko txistulari bandako kidea da. Horrekin emango duten ikuskizunaren egun berdinean slow food, janaria eta gazta tailerra eskainiko da. Ultzama, Abeletxe eskolan Lizason, ordubitan. Gutxieneko parte hartzea 10 lagunekoa da eta gehienez 35 laguneko taldeak onartuko dira.